Psikomotrizidadeko aipamena 6 hilabeteko iraupena daka, urtarrietik hasita ekaina bitartea, 3 zatitan banatzea, alde batetik alderdi teorikoa lantzea, psikomotrizidadeko adituekin, beste alderdi batetik tutoren bitartez bizipen saioak itegia, bizipen saioetan gorputzan kontzientzia barneratzeko ariketa desberdin batzuk ite ditugu, eta bestaletik autoezagutzan laguntzaigu. Horretaz gain, behaketa batzuk itea jotegea eskola desberdineta, psikomotrizidadeko saioak behatzea, eta guzti horrei lotura bat emateko, bai alderdi teoriko bizipen saioak eta behaketa horiei, integrazio saio batzuk itea. Psikomotrizitate aipamenak pertsonalki eta profesionalki garatzeko aukera bikaina eman dit. Pertsonalki autoezagutza hobeago bat edukitzeko aukera eduki dut, lanketa desberdinak egiten, eta profesionalki psikomotrizitate saio baten psikomotrizista izateko nolako erramientak eta tresnak eduki behar dian lortu ditut, baina konturatu nahi etengabeko ikaskuntza bat dela eta ikasten jarraitu behar dutela. Baina ikasgelarako ere erraminta desberdinak lortu ditut, ez hitzaien aizen enean, aurran jolas hori hobetu ulertzeko, aurra globaltasunean ulertzeko, eta baitan ere burua globaltasun batetik ulertzeko.